Gabon eta ongi etorri danoi, Errege Kopa da hau, Errege Kopan bigarren jardunaldia eta 11 minutu barru, hemen Bues Arenan Gasteizen, Uxue Bilbao Basket, Gran Canaria, Herbalife Gran Canaria partidua hasiko da, zuzenean eskeniko dizuegu noski. Atzo euskal talde batek final aurrekoetara pasatzea lortu zuen, Caja Laboral Baskoniak erraz irabazi zion Kairia gauza bera lortzen duen gaur Bilboko taldeak, eta ametsetan ia euskal final bat ere badaukagun Gasteizko Errege Kopa honetan. Izan ere, Gran Canaria hirugarren moduan dator eta zerrenda buru modura gainera. Beraz, ez da erraza izango partidua alaxe esan dute jokalari eta entrenatzaileek. Baina bagoaz, protagonisten bila, Juan de la Vega, Gabon eta aurrera. Gabon bai, ikusentzule guztioi alboan dugu ya da Fotis Kachikariz, Bilbao Basketeko entrenatzailea. Buenas noches, Fotis. Buenas noches. Bueno, lo has dicho en la previa, ¿no? De la importancia de empezar bien estos partidos porque suele haber muchos nervios sobre todo. Eso es verdad, porque siempre en los primeros partidos son lo más complicado, ¿no? Lo más difícil de sentido que hay que salir fuerte, coger la confianza, encontrar un ritmo que quieres poner en el partido. Y todo eso para mí viene de la defensa, de una buena intensidad, la defensa táctica, controlar el rebote y luego en ataque con velocidad, mover el balón y tomar las mejores decisiones, claro. Habéis jugado hace apenas un par de semanas contra ellos, los habéis ganado en Bilbao, pero seguro que hoy Pedro Martínez tiene preparada alguna trampa, ¿no? No sé, vosotros sabéis, porque siempre últimamente estáis hablando que de Pedro Martínez está preparando cosas, no sé qué son esas cosas, no entiendo, pero bueno, a ver, nosotros estamos preparados para nuestro juego, el equipo está muy bien y a ver, es un partido de 40 minutos. Vale, pues muchísima suerte y muchas gracias. Horiexek Fotis Kachikarizen hitzak, ez dugu Pedro Martínezekin hitz egiteko aukerarik edukiko, baina datu bat, gaurko bi entrenatzaileak, gaurko partidako bi entrenatzaileak, Fotis Kachikariz eta Pedro Martínezek ez dute inoiz garaipenik lortu Errege Kopan. Horba, Fotis Kachikarizen hitzak, lehenengo eta behin, protagonista nagusietariko bat gaurko partidu honetan, baina zai Valentzia daukate, Valentzia dauka zai gaurko partidu honetako, guk eskeniko dizuegun norgeia honetako irabazleak. Valentziak garaipena lortu du erraz, gainera 77 eta 49 irabazi dio Estudiantesi. Josen Aldalur, Gabon. Gabon, hasiera nagunen, eta kusentule guztiak. Barcelona, Baskonia eta beraz baita Valentzia ere, hoiek izango dira hiru semifinalistak oraingoz, laugarrena falta da. Lortuko aldu Uxuek, Granka oso talde gogorra da. Bueno, egia da, ez, hirugarren posizioan sailkatuta dago, la Kanaria handiko taldea. Oso arriskutsuak bihurtzen direla, kanpoko aldetikan. Baina nire ikuspuntutikan badaukate aukera on bat antolatzaile posizio hortan Uxue Bilbao Basketeko jokalariak, ez? Hor nagusitasuna nabarmena ikusten dut eta espero dut, ez, hortikan etortzea garaipena eta horrela ea lortzen duten, ez, sailkatzea bihar finalerdi polit bat ikusteko. Aurkezpena beraz, aurkezpena Uxue Bilbao Basket, Herbalife Gran Canaria partidurako, adrenalinaz blai Errege Kopan, horixe da eslogana, sekulako partidua ikusi genuen atzo Real Madrid eta Barcelona artekoa, bi luzapen, hori Baskoniaren mesedetan izan liteke, biharko final erdirako. Baskoniak errez irabazi zion Kairi, entrenamendua orantxe egiten ari dira eta orantxe bukatuko zuten, eta printzipioz behintzat ez dago ez ustekorik, eta honela bada, bihar finalerdiko bat Barcelona eta Baskoniaren artekoa, bestean Valentzia izango da, eta nahi genuke euskal taldea delako jakina, baita Bilbao Basket ere entzun. Txistu artean jaso dute hemen Bues Arenan batez ere Bilbao Basket, baina aipatzekoa da baita ere 1000-1500 bat lagun etorri direla Bilbotik Uxue Bilbao Basket zaleak, eta gainera iritsi direnean elurra mara zen hemen Gasteizen, eta hala ere handikona etorri euren taldeari babesa ematera jakina. Baina oraingoz behintzat Zarata ez dauka alde, oihuak ez ditu alde Bilbao Basketek. Dena den noski ohituta daude oso honelako partiduak jokatzen, bai etxean eta baita etxetik kanpo ere. Eta Gran Canariari dagokionez, pio-pioak zaleen artean izen ona daukate eta beste zale taldeek ere gustoko dituzte.
pio-pioak hor. Jose Grimao ikusi dugu, badaki zer den Errege Kopa bat irabaztea Barcelonarekin, jakina. Eta Gran Canaria taldea, Herbalife Gran Canaria taldea aurten sekulako denboraldia egiten ari da. Bai, hori egia da, badirudi Pedro Martínezek aurkitu duela, tekla berezia, bere taldeak bai etxetikan kanpo eta bai etxean aurrera ateratzeko partidak oso talde arriskutsua daukate, hiruko marra hortatik, barrukaldean ere Nelson egal pibota oso ondo ari da jokatzen bere denboraldia, eta badirudi hoiek izango direla argudioak zaintzekoak Uxue Bilbao Basketentzat. Dena prest beraz, hemen Buesa Arenan Gasteizen azkenengo final laurdena zuzenean. Hemendik minutu gutxira Uxue Bilbao Basket Herbalife Gran Canaria elkarren kontra. Babesleari tarte bat, Berehala Garazuekin. Urbentia izenarekin 2008an jokatu zuen Bilbao Basketek Gasteizen. Txus Biderreta zen beltzen entrenatzailea eta final aurrekoetan sartu ziren Barcelonari irabazi ondoren. Sabovic, egungo presidentea, Marcelino Salgado eta Beisekin batera aritu zen kantxan. Finaletik kanpo Tau Ceramikak utzi zituen eta finala Juventutek irabazi zuen. 2 urte beranduago 2010an anfitrioi lanak egin zituen Bizkaia Bilbao Basketek Beken. Katxikari zen ordurako entrenatzailea. Banic, Herbel, Mungru eta Salgado izar nagusiak taldea. Naiz eta etxean, zaleen aurrean jokatu, berriz ere Ivanovicen Baskoniak kanporatu zituen final laurdenetan, 75 eta 60. Kopako ibilbidean 3. Madrilen hartu zuten parte bilbotarrek orain 2 urte. Eta berriz ere 3-3, kaja laboral izan zen bizkaitarren mamu beltza. 76 eta 74 menderatu zituen bizkaitarrek. Basilei Adisek eta Jacksonek partidu gogoangarria jokatu zuten arren. Aurten kaja laboral eta Bilbao Basket ez dira finalera arte elkarren kontra arituko. Iritsizkero jakina. Gabon berriz ere danoi eta ongi etorri Errege Kopa da hau bai. Herbalife Gran Canaria Uxue Bilbao Basketen kontra azkenengo final laurdena. Final aurrekoetan dira Baskonia eta Barcelona bihar 7:00 aurrera, eta horra Uxue Bilbao Basketeko zaleak esan bezala 1000-1500 inguru etorri dira elurpean Gasteizeraino. Valentziak irabazi egin dio Estudiantesi erraz, beraz Valentzia ere final aurrekotan da. Ea bigarren euskal taldea ere labonenen artean ikusteko modua daukagun Errege Kopa honetan. Uxue Bilbao Basket hasierako bostekoa Raúl López, Kostas Basileiadis, Mumbrú, Herbel eta Hamilton klasikoa. Hau da azken aldian behintzat Fotis Katxikari zen bosteko klasikoa, eta Herbalifei dagokionez berriz Tomas Bellas, Newlik, Tulson, Nelson eta Xavi Rey, horixe izango da bostekoa. Josan Aldalur, Gabon berriz ere. Gabon. Bostekoak baditugu, nobedade handirik ez dago. Ez, ohikoak, ikusten ari gera, agian zerbait adierazteko Bellas dagoela, hasieran antolatzaile posizioan, baina besterik ez. Eta Uxue Bilbao Basketi dagokionez, esan dezun moduan. Ohikoa, ikusita baina ze garrantzia daukan hasierak, eta nola kantxaratzen diran jokalariak Urduri Xamar lehenengo laurdenean, nik uste dut bosteko zuzenak, edo espero genuzkena. Horba, zaleak, beltzez jantzita, taldeari babesa ematera etorrita, 3 bider entzun duzue izan da kopan orain arte. Bilbao Basket, eta 3etan Baskoniak bota du kanpora. 81 puntu pasa egiten ditu partiduko, Uxuek, beraz, 3. erasorik onena dauka ligan, eta defentsarik onena berriz, Grankak. Kanaria handiak, 71 puntu jasotzen dituzte bataz beste. Pizarro, Konde eta Cortez dira gaurkoan epaileak. Dena prest, partiduari ekiteko. Behin da berriro esan dute norgehiagoka hasi aurretik, bai Katxikarizek, baita Martinezek ere, jokalariek, aurreneko laurdena lehenengo minutuak garrantzitsuak
izango direla. Horba, zaleak gustora eta lasai, partidua astera doanean baita zutik ere, eta jokalariak euren artean bostekoa eman, eta epailei ere agurra eginez. Dena prest! Uxue Bilbao Basket, Kanaria Handia, elkarren kontra Errege Kopako final erdietan, final aurrekoetan, azken txartelaren bila. Borroka polita ikusteko aukera izango dugu, barrukaldean Hamiltonek Xabi Reikin zetasunak izango ditu, hasieratikan, eta beste aldean Nelson Herbelekin parekatuko da, eta pentsatzen dut hor txinpartak saltatzeko aukerak izango direla, ikusita nolako hortasuna erabiltzen duten bai batek eta bai bestea. Zer, lehenengotik, badaukagu? Pedro Martinezek eskatzen du posesioa, hau da, lehenengo posesioa Bilbao Basketena izan da, beraz, gezia eurentzat izan marko litzakela, baina ondoren Basilei Adisek kanpora botatu baloia horia da, hori argi dago, baina Pedro Martinezek eskatzen zuen gezia euren alde ere egotea. Tomas Bellas, baloia aurrera eramanez, erasoan. Laguntzeko Nelson, Xabi Rei barruan jokatuz. Tulson, Ryan Tulson, eta jaurtiketa lehenengoa, eta barrura gainera Brad Newlick. Bai, kontu zibili beharko du hor Mumbruk, badakielako jaurtitzailea dela, barnekaldiak ere bikain egiten ditu, eta hor badirudi ondo konzentraturik kantxaratu dela Australiara. Basilei Adisek erantzuna! Bete-betean asmatu du Kostas Basilei Adisek. Garbi izan du, favorituak gu gara. Ni iganderaino etorri naiz gainera Gasteiza. Erasoan berriz ere, Pio-Pioak. Kanaria Handiko taldekoak. Spencer Nelsonek, baloia bestalderaino, Xabi Rei eta Hamilton, Gakoa egin du hor. Reik ez du asmatu. Kontrarasorik ez du nahi, Raul Lopezek. Kontrola nahi du oraingoz behintzat. Mumbru eta Lopez. Raulek barruan dauka Hamilton. Ez du paserik ikusi. Mumbruk eskubakar batez. Taulan lagunduta aurretik dira. Bilbotarrak 3-5. Agian hor Newlick espero zuen, iruko bat egitea Mumbruk. Eta hor barnekaldia hasi dio eta ustegabean harrapatu du. Orain sarrera garbi-garbia. Eta azkenean Bibider atzamar puntekin ikututa Xabi Reik barrura. Eta kontuz gizon honekin, Xabi Rei partida handia egitetik dator, denboraldiko bere partidarik onena, Fernando Martín kantxan Fuenlabradaren kontra, beraz sasoiko dagoela erakutsi zuen Kataluniarrak. Eta 13 puntuz irabazi zuen orduan. Gran Canariak pasean eskaz, ez dira ondo konpondu hor, ez dute elkarru lertu Herbel eta Hamiltonek. Ez barruagon nahi zuen jaso baloia Hamiltonek, kanpokaldetik gero zailtasun gehiago dituela hurbiltzeko, saskin gurura eta ez dira ondo ulertu, Herbelek arrisku ikuste zuen eta horregatik apartatu duzte gehiago baloia, baina galdo egin dute bai. Bellas berriz ere, Raul Lopez dauka aurrean, pertsonala Basilei Adisek, bazi joan Tulson eta hor kateatuta gelditu da. Bai, Tulson jaurtitzailea da, Basilei Adisek ere badaki hor ere borroka horra ikusteko aukera izango dugu. Eta gain gainean daude, bai bat bestearen gainean eta alderantziz, hor garrantzia handia daukaloko, zaintzea 3 hori, hasieran. Eta Tulsonek ere aurrera pausua eman du azkeneko jardunaldietan. Ryan Tulson berak debuta du Errege Kopan, aurtengoa, baina bere lehengusua Handi Tulson agian entzule askok ezaguna egingo zaie entzule askori. Berak badakiz zer den Errege Kopa irabaztea, Zaragozarekin lortu zuen, Juventutekin lortu zuen 85 denboraldian. Raul Lopez, sarrera egiteko asmotan, jaurtiketa ez da sartu, errebotean Newlick jaso du, badoa asistu bizian. Hala ere kontraerasoa gelditu egin dute, Bellasek jaurtiketa berriz ere kanpokoa eta bete-betean asmatu du. Kontuz, dagoeneko Newlick eta Bellasek 3koak sartu dituzte eta kanpotik. Bai, Madrildarra oso ziurra da 3 eta hor agian ez zuen espero, hain azkar egitea transizioan jaurtiketa hori Raul Lopezek eta hor zaindu berrakoa jaurtiketa izango da. Zutoin txikian, bazen, Mumbru, Herbel labandu eginda, irristatu eginda. Bestela pasea ona zen eta. Nelson,
Basilaiadiz dauka defentsan, laguntza eske, Nelsonek kanpora atera behar baloia. Tulson eta Bellas berriz ere. Gran Canariak kanpotik asmatzen baldin badu, oraindik eta arriskutsuagoa da, Niulik orain, barrura. Barrura bikoa da, baina oso ondo ari dira kanpora ateratzen baloia pio-pioak eta asmatzen ari dira. Eta pazientziakin ari dira jokatzen, Kanaria hondiko jokalariak badakite, sailkapenean asko hobeto jokatuta daudela eta badirudi konfiantzaz beteta hasi dutela partida. Gainera zerrenda modura etorri dira Errege Kopa honetara, pertsonala egin diote hor. Raúl Lópezi, datua da hala ere, 7 ekitalditan egon direla Errege Kopan, eta orain arte partidu bakarra ere ez dutela irabazi, beti final laurdenetan etxera. Bai, eta bere artean pensatuko dute, edo aurten edo noiz izango da galdera, ikusita nola iritsi diran, ze sasoi egoeran, eta ikusita nola hasi duten partida badirudi, gustora ari dira jokatzen momentu enten. 4 baloi galdu ditu dagoeneko, Uxue Bilbao Basketek bat bera ez. Gran Canaria goitik orain Xabi Rey, bai, ondo Xabi Rey, eta badoa markagailuan poliki-poliki, 7 puntura, Gran Canaria irukoa du Mumbruk, ez da sartu, ikutu, Basilaiadizek, ara zer egin duen Basilaiadizek, hori egin duen eman diona baloiari. Ezen erreza, ez noski, behean zegoen da. Taulan ikututa, eta horre oztopo asko zituen, neiko gertu, ala ere lortu du ateratzea baloiari. Niuli barrurantza, pertsonala. Mumbruk pertsonala. Hoiek kirolez kontrako izaten dira askotan, eta hori ari askatzen, Pedro Martínez, Pérez Pizarrorekin. Etzen erraza, Xabi Reina, behan zegoen, uztaitik berago berriro oraindik jaso egin behar izan du. Eta horren entzungo dituzu Ermailetan, batik bat zale horiak entzuten dira, Gran Canariako zaleak, baina kantxan lehia handia izango badugu ere. Armailetan zer esan, Bilboktik ere 2000 zale inguru iritsi dira, oraindik ez zaiek gehiagin entzuten, baina ziur gaude, berehala entzungo ditugula. Tomas Bellasek sartu du Madriltarrak. Igaz, lemazaila bera zen, joko antolatzailea batez ere. Laugarren denboraldia du Gran Canarian. Raúl López, kanpora, Basilaiadiz. Keinua, barrura, Hamilton Darrei. Ea ba, Hamiltonek, buelta erdia, ondo. Oso ondo Brooklyngo mutila. Behar du Hamiltonek partiduan sartu, erasoan asmatu. Bai, orain arte, Kanaria hondiko taldeak lortu du aldea, baloi batzuk aldituelako, Uxue Bilbao Basketek, lasaitzen bada pixka bat talde bizkaitarra, aukerak izango ditu, sartzeko buru belarri partidan, eta zergatik ez jartzeko aurretik markagailua. Ondo errebotean Herbel, ez dute dena asmatuko kanpotik noski, horiek, Raúl López orain. Mumbru, Hamilton eske, poste txikian, Eko zutonean, buelta erdia, horrez dago zulori, kanpora tira behar, Basilaiadizek jaurti ez. Ustela, jaurtiketa eta kontrarasoa, bizkorra orain, irukoa da, ez da sartuko. Errebotea Hamiltonek Mumbruri eman dio. Errebotea zaintzen den bitartean, bizirik jarraituko du, partidan. Herbelek orain ondo, garrantzitsua, Herbelek jasotako errebote hori ere, ze konfidantza fedea behar zen araño goraino jarraitzeko. Bai, ikusi du gainaz aukera, desorekak lortuta zeudela, transizioan jokatzeko aukerarekin, eta ondo jarraitu du, erasoaldi hori, eta begira, nolako saria lortu den. Rei, bai, erraz oraingoan. Gogoan izango duzu, Josean, denboraldia hasi zenean, lehenengo partidua zen Larrokan orduan, Gran Canaria edo Kanaria Handia eta Bilbao Basketen artekoa, orduan Rei etzegoen, eta noski, taldea erabat aldatzen da, Xabi Rei kantxan dagoenean. Bai, bea da, jokalaria handiena hor barrukaldean, eta bea ez baldin badago hor pinturen guruan, saskiaren azpian, utxunen nabarmena izaten da, eta errezago defenditzen da kanpokalde hori, bea baldin badago barrukaldean, gehiegi baldintzaten du laguntzako defensa hori, eta hor asko hobeto jokatzen du Kanaria hondiko taldean. Eta Fotis Katxikariz nahiko kezkatuta burumakur ikusi dugu azeneko jokalde horretan porrustadatxoa bota dio Raúl Lópezi eta aldaketa irukoitza egingo du. Horrentxe Ruiek Rimaurek kantxaratuko da. Basilaiadizen ordez, berarekin batera kantxan Rakovic eta antolatzailea Nikos Ziziz. Bai, lehene
Raul Lópezek ez du asmatu jaurtiketa erraz batean, erraza bere mailarentzat esan nahi dut, bakarrik zegoen, eta orduan gero, bueltan, joan egintzaio bere kontra garbi eta bizkor belaz, eta personal egin dio. Bai, hala esan behar dugu, ez, partiaren hasiera dela, oendikan porcentaiak ez dira izugarriak, baino espero dezagun bere onera etortzea. Momentu honetan garrantzituena zaintzea ondo defensa eta errebotea, ez, hori mantentzen badu Uxue Bilbao Basketek, aukerak izango ditu, ez, pixkanaka hurbiltzeko eta ea lortzen duen, ez, bosteko on bat Katxikariz ikusi dugu, Juanek esan duen moduan, ez oso ondo eta horregatik nahi du, ez, mugitu olki hori. Ondo berriz ere Munbru, beste 2 puntu, 16 eta 13 markagailuan, lehenengo utxartean, eta erreboteari buruz ari zirenez, osan 7 jaso ditu Bilbao Basketek eta 4 Gran Canariak. Datu hori oraingoz behintzat Bilbotarren aldekoa. Bai, alde dauka, ez, baino... Katxikariz. We're doing a good job on the rebound. Very good job on the rebound. We have to control the rebound. Okay. Another thing now. About our offense, quiero que tenemos paciencia. Oremos, pero pacientes. Hay tiempo para acabar. Pero tiros directos. Con Tavares, con el chaval, con el árbitro. ¿Vale? Controlar aquí podemos sacar ventaja. Can take it advantage, you know, with the pick and roll. And I want to move the ball from side to side. Move the ball, good picks. Okay. And then now, what they do against him. Katxikariz. Eta zaleak, Bilbao Basket zaleak oraingoz arduratuta, noski. 16 eta 13 partidua hasi besterik ez da egin. Eta gainera mundu guztia daki normalean, norgehiagoka hau, bi taldeak nola doden ikusita, 40 minutu ingurura joango da. Bai, ados nago, ez, ikusita gainaz nola defenditzen duten, ez, bai batzuek eta bai besteak partida gogorra joango da. Hau ez da erabakiko ez atzen aldian eta ziurrenik ere ez 3. laurdenean, ez, gogor joango da partida, biak ala biak nahi dute nola edo ala, biharko festan egon eta hortan saiatuko dira. Bilbao Basketek, 2 final laurden jokatu ditu, final erdi baita ere, eta beraz aurten finala jokatu nahiko luke, aurrera pausoa eman. Baina horretarako, noski betikoa, lehenengo norgehiagoka. Kezkatuta egoten dira jokalariak eta entrenatzaileak aurreneko partiduarekin. Bai, ikusin ber gainaz nolakoak izaten diran erreakzioak, ez, jokalari guztiak desberdinak izaten dira, eta batzuk urduri jartzen dira, besteak ez dute ondo egiten lo, ez da atxeen aldik hartu, nola jokatzen diran, ze tensioak izaten diran, horiek ere nahiko garrantzituak izaten dira, ez, eta horiek lehenengo partidan ikusten dira. Orain behintzat, esperientzia handiko taldea dauka, urteak ere bai, bostekoa barrukaldean kantxan Katxikarizek, Zizisek. Baditu, baita Euroligak ere, pentsa beraz, zenbat txapelketa dauzkan, Jose Grimau esan dugu 3 kopa ditu, kapitain moduan ere jaso zuen bat. Munbru, Herbel, azpitxapeldunak izan dira, Real Madrilekin, Errege kopan, Arrakovic, hemen behintzat, jokatu gabe, Arrakovic, Gorman. Eta Raul Lópezek uste dut ere kopa bat duela Errusian, Kinkirekin lortuta. Pertsonala egin diote orain, Munbruri eta Txaloka, Katxikariz, adorea ere ikusi nahi duelako, ausardia ere ikusi nahi duelako seguruenik. 16 eta 13, 3 behetik, Bilbao Basket, Ziziz, Saia dauka orain, defentsan, John Saia, Dukeko Unibertsitatekoa. Gormanek keinua, Ziziz eman, Ziziz bera aleginduko da bakarka jokaldi egiten ondo, etzen erraza eta, ondo, oso ondo, Nikos Ziziz. Sartu egin behar da horre. Barregaldean ondo defendituta zeukan, hor desorekatu egin azken momentuan, baziru dien, ez, falta izan dela, baina hor ikusita ze tensioa eta ze hortasuna erautzen dira. Asmatu egin du, Saierrek, eta hori eskatzen ari da Pedro Martínez, jaurti ezatela kanpokaldetik, beldurri gabe, Rakovic, Grimau, joku antolatzen bera ari da orain, une hauetan. Jaurtiketa, eskubakar batez, zaila zen oso, etara, atera egin du ondo Rakovicek,
eta orain bigarren aldian, ez da bigarrenean ere. Errebotearen bila Rulle, ez du suerterik izan. Tulson. Ez dute asmatu oraingoan. Jaurtiketei dagokionez. 71 bikoak. Ara zer egin duen. Mumbruk, honelako partiduetan beti dago. Mumbruk esna, beti dago Tente, beti dago Erne. Bai, ohiko jokaldia, ez? Beko zutoinean, buelta erdian, baliatuz bere altuera. Eta orain, Tabarrezek, ikusi genuen Bilbon, Mirimilan ikusi genuen. Luzea da mutila, luzea. Luzea eta Gaztea 2 metro 20 pasatxo ditu, baina 20 urte besterik ez. Gainera denboraldi hasieran ez zen sasoiko eta duela gutxi hasi da taldearen dinamikan sartzen. Tulson. Berak jaurti, sartu ez, errebotearen bila. Rakovic eta Tabarez ziren, baina antza, horrela erabaki dute. Epailek, Rakovicek ikutu du berriro ere, utxartea 2 puntura dago, Bilbao Basket baina atzetik. Bai, ala ere sensazioak oain hobeagoak dira, ez asko hobeto ari da defenditzen bilbotarrak, eta horregatikan daude ainurbil, ez markan joan, eta pentsatzen dut hau izango dara, ez partidaren dinamika. Give passing line, queremos el balón en la pista. Y estamos en 14. ¿Vale? 14. ¿De acuerdo? Hay que organizarse rápido. ¿Vale? They are in the bonus. Be aggressive. ¿Okay? Das una línea de pase cuando te vas hacia el lado contrario. Which side you prefer? Right or left? Right or left. Left. Okay. Por aquí y cambiamos de lado. Xavi, te vienes aquí. ¿Vale? Y luego das una línea de pase. Ryan, this side. ¿Vale? Javi, aquí. ¿Vale? Derecha. Lado contrario. ¿De acuerdo? Vale. Damos una buena línea de pase ahora. ¿Vale? Galdetu egin dio, Entrenatzaileak galdetu egin dio, Saierre, zer nahiago duzu? Ezkerra edo eskubia? Azken posesiorako, azken jabetzarako, ez da? Galdera honak izaten dira, horiek, jokalariak ere izaten dute, alde hon bat, ez guztiok bezala. Eta, bueno... Zein da zurea? Nik ez dauka ja, alde honik. Saia, berak ipiniko du baloia jokoan. Rei, Xabi Rei, etorri da berriro ere Saia baloian bila. 8 segundu. Bera bakarkako jokaldia egin, barrurantza utzi nahi izan dior. Xabi Reiri. Eta oraindik ere 5 segundu. Defentsa ona, oraingoz. Bilbotarrek, baina ez da bukatu lehenengo laurdena. Eutsi egin behar zaio. Diferentzia horri oraingoz. Arriskua daukate bilbotarra, bonusez sartuta daudelako, eta ondo defenditu beharrean ikusten dira. Baez, 2 segundu, jaurti egin behar izan du. Ez da sartu. Errebotea, Rakovicek bukatu da. Lehenengo laurdena. 21 ditu. Gran Kanariak, Herbalife, Kanaria handia taldeak, eta 19 Bilbao Basketek. Errege Kopa da hau, Errege Kopan laugarren final laurdena jokoan. Uxue Bilbao Basket eta Herbalife Gran Canaria elkarren kontra. 21 eta 19 lehenengo laurdena bukatu denean. Oraingoz oso paretsu doa eta hemen zaleen arteko festa orain txapelketa ari dira. Errege Kopako antolatzaileak ari dira prestatzen eta horretan dihardute. Hasi egingo da beraz. Bigarren laurdena, Bibeetik, Bilbao Basket. Ramankulu horiekin afizio bakoitzaren dezibelio kopurua neurtu egin dute. Orain honetan ere armailetako zarata neurtu dute. Alde batetik Gran Canariako zaleena eta bestetik Uxue Bilbao Basketena. Eta kasu honetan, dezibloi dagokionez, Gran Canariako zaleek irabazi dute. Saia. Beiran dago jokoan orain. Kanpokoa da jaurtik eta irukoa laburra, motza. Berriro ere baloia barruan, eta berriro ere Rei nagusi. Errege esan beharko dugu, ez da? Azkar ibili da hor, ala ere Nelson, ez? Egalpi bota, igerri dio nundik zetorren errebotea, eta ikusi du, ez? Hor begi bastarretik nun zegoen kokatuta Xabi Rei, eta asistentzi izugarria galatu du.
Pertsonala, garbia gainera, eta alaxe adierazi dute epaileek Gerraren pertsonala lehenengoa du. Gerrak 7 bider esan dizu den, Gran Canaria 7 bider egon dela Errege Kopan, horietatik 4 jokatu du Gerrak. Zisis. Lapurtu egin du baloia. Saierrek, bera bakarrik, ez da sartu ba. Ez da sartu. Eta? Zapaltzen zegoela. Bai. Duda egin du hor behar bada Saierrek. Pertsonaren zai egon edo ez, aurpala zutzi edo ez. Atzetik zetorren hor Zisis eta hor agian bildurtu egin da pixka bat, ez? Beiran ikutu dio Roger Grimauk. Eta Saia berriz ere. Zisis dauka orain aurrekaldean. Beiran eta Gerra dira orain bostekoan. Barrurantza Gerrari, etzen erraza BB-an zegoelako. Rakovicek errebotea eta Basileiadis. Rako galdu berriro ere. Basileiadisek nora ezean, patxada behar du Bilbao Basketek. Hori da jokaldia zein den esan, agindu, eta gero, egin. Morman, ez duela zapaldu, Basileiadisek irukoa, ez, airea baino ez, eta errebotean, borrokan, Grimauk pertsonala. Baina nora ez da, eraso honetan behintzat. Bai, ala ere, hor nik usteet, nahiko nahasia izan dela, ez azkeneko jokaldia, hasiera-hasieratik-an, ezin aurkiturik antolatzailea, ondo kudeatzeko sistema, ezin landurik ibili dira, eta, bueno, gertatu dena, ez, denok ikusi dugu, oso jokaldi kaskarra. Erasoan berriz ere, Gran Canaria. Canaria handia Herbalife. Saia, joko antolatzaile lanak eginez, azken minutu hogetan. Gerrak barrura, Reiri, Hamilton dauka orain defentsan. Arazebikoa, Hamiltonek ondo ikutu dio, denbora amaitzear zegoen eta... Moermani falta. Errebotearen bila bai. Hori atzean zegoen epaileak ikusi du argita garbitazu zalantzarik izan. Moermanek bestalde zalantzak baditu. Bai, eta errepikena ikusita gero, Neronek ere bai. Rei. Eta Saia. Kontrol asko ikusten ari gara, ez da? Erasoak luzeak, orain arte behintzat, pazientzia segindako, dotorea. Bikain ari da jokatzen, Xabi Rei orain arte, bea horren nagusitzen ari da barrukaldean, eta zailtasun izugarriak ditu Hamiltonek ondo zaintzeko. 10 puntu egin ditu dagoeneko Reik barrukaldetik. Hamilton eta Rei berriz ere, Brooklynekoak, buelta erdia. Ikutu egin dio Reik defentsan, eta Beiran orain, aurrekaldera pertsonala. Roger Grimauk ezinaren pertsonala da hori. Hemen datu batzuk ikusteko aukera badaukagu, ez? Orain arte hoberena, Nelsoneko indikan ez dula punturik lortu, barrukaldean, argudioa nahikoa garbia da, lehendikan hasieran Herbelekin eta Geo Moermanekin ondo defendituta daukate, ez, estatu batu erra. Baina ikusten ari gera, partidaren erritmoa hobeto ari dela kudeatzen Kanaria handiko taldea, ez, sartzen abiadura, kanpo kaldetikan, ondo mugituz baloia eta barrukaldean Xabi Reikin ere gustora ari dela jokatzen. Baina Sabovic ikusi dugu ACBko zuzendari nagusiarekin batera, partidua ikusten. Sabovicek lehen goizeko entrenamenduan bukatu denean jaurtiketa batzuk ere egin ditu salbaguardiarekin batera. Oraindik Sabovic bera kopan aritutakoa da, beltzez jantzita kantxan. Nelson kanpora atera beharrez, jaurtiketa irukoa garbi. Bete-betean berriz ere. Bai, hori ere adierazgarria da, ez, baimenduta daude jokalari guztiak iruko marra bilatzeko, libre baldima daude, berdintzaile lehenengo segunduan, bosgarrenean edo partidaren edo jabetzaren bukaeran, ez, dagoeneko 10 egin ondoren 4 sartu dituzte. Eta bostetik bat, baino ez, Bilbao Basketek. Hor badirudi, ez, porzentai hobetzekoan daukatela, bilbotarrak. 2 puntura ipini da lehen, Bilbao Basket, baina orain berriro ere joan zaio. Bederatzera joan zaio. Katxikariz.
Nos ha sacado muy lejos de la canasta. La siguiente jugamos 2. Más rápido el cama. Más. Corta, muy rápido, bloqueo. A ver si atacamos aquí. Vamos a jugar más 4 lados, en llegada. Vamos, para dar ritmo. Venga, tío, vamos. Eta Bilbao Basketeko akziodun nagusia ere bai, estadistikei begira. Arrinda jauna, Gorka Arrinda. Bai, Katxikarisek besteak beste esan die bere jokalariei Uztaitik oso urruti jokatzen ari direla, beraz, alegintzeko, baloi gehiago barrura sartu. Iruditu zai gainera esan duela, atera egin gaituzte, ezta? Egia da, 7 eta utzeko partziala, ezin aurkiturik jaurtiketa on bat, ezin dute bukatu ondo gaineaz sistema bat ere, eta horregatikan eskatu du startea zuzentzeko, bere sistemak eta jokalariei argibide bat bilatzeko. Eta joka antolatzailea aldatzeko ere bai, Raul López, Mumbrú, orain barrukaldean bazegoen Mumbrú pertsonala egin diote, Xabi Reik egin dio. Lehenengoa baino ez da. Eta Kanari handiak bols falta baino ez ditu egin, 14 minutu hauetan, 13 minutu eta 12 hauetan, baina ere, emeritzi puntura mugatu du Bilbao Basket erakutsiz, zergatik den ligako talderik onena defentsan. Horregatik uste eskatu diela, barrurago ere jokatzeko, ez da? Nire ikuspuntutik orekarekin ari da jokatzen, Hiruko marra bilatuz noiz behinka, defensak irekitzeko eta barrukaldean, 2 puntuko jaurtiketetan portzentaiona lortzen ari da Uxue Bilbao Basket, baino arrazoia zeukan hor Katxikarisek, sistema betetzeko gertuago jokatu behar da momentu batzuetan, baina hoi grankako meritua da, ondo presionatzen dulako kanpokaldean. Beiran, baloia eskuetan duela, Mumbrú dauka, aurrean bigarrena kale egin du Mumbrú. Saia, Beiranek irukoa ez, Gerrak 4 segundu falta dira eta jaurti egin beharko du. Aurkitu du alarea eta nola nun sartu du, nun zegoen Beiran. Gerrak ikusi egin du, pasea eman da azken segunduan gainera. Eta orain galdu egin dute baloia berriro ere beltzek. Beiran bai. Asarre bere buruarekin, asarre dago. Kontrarasoa garbia zelako alde batetik. Eta bestetik gero zapaldu egin duelako. Baina horrelako partida estuetan, hainbeste baloi galtzea, dagoeneko 7 galdu ditu, Uxue Bilbao Basketek gehiegizkoa da. Eta batzuk gaineaz nahiko errezak. Eta hori ezin da baimendu, badakilako gaineaz taldeak ze garrantzia daukaten, jabetza guztiak. 10 behetik Bilbao Basket. Herbel Mumbrúren bila dabil. Hor da, berriro ere poste txikian, orain berenen kontra. Goditxek, buelta erdia, Hamiltonek ezin baloia eskuartean hartu. Orain bai, taulara. Eta errebotea berriro ere Hamiltonek. Alako batean sartu du. Eta gainera, bigei batekoa izango da Bilbao Basketen alde. Eta honelako jokaldiekin piztu egiten da normalean Brooklyneko pibota. Haze borroka, hemen errepikapenean aukera badaukagu ikusteko, ez zailtasunak izan dituen. Baina azken momentuan lortu egin du, nahiko espazioa bere sorbaldarekin igotzeko baloi hori. Hiruko jokaldia osatzeko jaurtiketa sartu beharko du orain Hamiltonek. Ez! Eta errebotea horia da berriz ere. Pio-pioa da errebotea. Jaurtiketa libretan ere asmatu egin behar da, Hirutik bakarra. 123an. Orain arte Bilbao Basketekoak. Kale, utz, ustela jaurtiketa. Raul Lópezek baloia gora, Hamilton, bai, oso ondo! Lamon Hamilton, eta zer esan noski, asistentziaren inguruan. Asistentzi pareagoekoa, hor ikusi du nahiko ondo Hamilton bero-bero dagoela. Aukera bat zeukala, gainditzeko Xabi Reiren defentsa eta birrinketa bat lortu dute kontraesan bidez. Bellas, Xabi Rei kanpoan dago, 3 segundu falta dira eta aldaketa izango da.
Bai, aldaketa bikoitza egingo du Pedro Martínezek 3 segundo azken hauek jokatzeko. Tulson, jaurtitzailea eta Ulis Baez kantxan dira. Espagia. Eta Lagunaroko zuzendaritzakoak ere bai, eta talde teknikokoak. Germantzea, besteak beste, gerentea hor. Atzekaldean, Herbelek baloia lapurtu egin du, oso ondo oraingoan Herbel. Erne, ibili da hor, Belgikakoa. 6-betik Bilbao Basket, ea ba. Lauta utzeko partziala daramate, ea erasoan ere jarioa sortzeko gauza diren. Basilei Adiz, barrura, Hamilton bai! Txikitu egin du Hamiltonek, esnatu da. Brooklyneko pibota, zenterra, eta hori komeni zaio, Bilbao Basket. Horen bai, saskitik gertu ari diren jokatzen, ez hori bakarri puntu errezak lortzen ere bai, horrek ere konfiantza ematen du eta badirudi, bide on bat aurkitu dutela, azkeneko minutu hontan. Eta begira atzekaldean jokalari guztiak, aurkiko jokalariak, taldea bat eginda dago, eta zein bizkor atera diren laguntzera. Pedro Martínez. They make back picks. Listen, if you want to switch, okay? But then responsibility in the one-on-one, okay? En ataque, vamos a jugar 22. 22. Venga, haciendo las cosas bien hechas, buena posición. ¿Cuántas tienen de equipo? 3. Possible isolation situation in 22. Vale, venga, no canastas fáciles, vale. No easy basket. Deficit balance, deficit rebound. Zenba bider entzuten dugu hori, inglesez edo espainolez edo ezen hizkuntzatan. Baina, saskiratze errazik ez. Bai, debekatuta daude, baina, bueno, aurkariak ere hortan jokatzen du, errebotea lortzen badu, baloia lapurtzen badu, lehenengo pasean edo bigarren pasean azkar jokatzeko aukera izaten bada, eskertzekoak izaten dira, horrelako partida, garrantzitsuko partida baten aurrean, puntu errezak lortzen badituzu, 10, 12, horrek ere lasaitasun pixka bat ematen du. Lapurtu egin du baloia orain Raul Lópezek, oso ondo, azari xarra da, jokalaria aparta Hamilton, ez, hurbildu egin beharko du. Herbelek, kanpora, Basilei Adiz, irukoa da! Ez, Uztaian ikututa kanpora. Errebotea, Baezek. Eta atzetikan ikutu egin dio, nahi gabe Hamiltonek horpoan eta hor bai. Falta pitatu diote. Hor, epaileak erabakitzen aldu. Bai, askotan bai, Baita den edo ez. Bai, urratxik ez balu egin, agian ez zuen ez pitatu zuen. Tulson, kanpora, irukoa. Sartu egin du berriro ere. Gran Canaria, Kanaria handiak, asmatu egin du Spencer Nelsonek. Lehenengo, saskiratzea du Nelsonek. Mormoia badakizue. Hirugarren denboraldia, Kanaria handia taldean, igaz oso ondo. Doaia handiak ditu. Nelsonek, esate baterako, Larrokan jokatu zuten partiduan, denboraldiko lehenengoan, bera izan zen onena, 17 puntu sartu zituen. Herbel, borrokan barrukaldean, bera bakarrik, kanpora, Hamilton, keinua, denbora bazuen, ondo Hamilton berriz ere, haze partidua egiten ari den, batez ere, azken minutu hauetan Hamilton. Beharrezkoa, bilbotarrentzat, konfiantzaz jokatzen badu, produzio aldetikan, etekin handia ematen dio bere taldeari, eta hemen tamalez falta pitatu diote berriz ere. Bera ez dago konforme, Raul López ez dago konforme, inolaz ere. Horrik ikusten duzue, epailearekin, barriketan. Hau ereiteara izaten da, ez da? Erein, gero guzta jasotzeko behar bada partiduen amaieran azken jokaldietan. Bai, aspertu inber pixka bat, epaileak. Kale! Marmarrak egin. Huts, lehenengoan, Ulis Baezek, Dominikarra da. Azkarra. Irutik gutxe, jaurtik eta libretan, Gran Canariako taldeak. Bai, eta hori, ez barik gabe alderdi hori oso garrantzitsua da. Eta kontuan hartu behar dugu, Kanariako handia txarrena dela, liga osoan, jaurtik eta libreen portzentaian 67 baino ez du, beraz horragian abantaila atera dezake talde bilbotarrak. Hamilton eserlekura, 10 puntu daramatza orain arte, eta valorazioa 6koa du Hamiltonek.
Beraz, orain handiak, Rakovic eta Herbel dira. Mumbruk, Raul López bakarrik, ez da usartu Raul López. Itxuraz, bakar xamar zegoen, Mumbruk, buelta erdian, bai oso ondo! Mumbruk berriz ere, erantzunkizuna hartu behar denean, hor dago beti kapitaina, Alex Mumbruk. Tulsonen atzetik da Basileiadis. 10 segundu oraindik ere, erasoan jabetza honetan. Kanaria handiak eta pertsonala adierazi diote Rakovic. Premia gabeko falta bat, lekuz kanpo zegoen hor Baez, baino... Eraman egin du, bultzatu egin du. Tensioarekin ari zen jokatzen biak, eta hor Eulis Baezek ondo erabili du, bere gorputza, falta bat ateratzeko epailean aurrean. Eta falta horrek bere honetik atera du Fotis Katxikariz, zutik zegoen, eta, bueno, hasi da bizkati mintzioka eta azkenean eseri egin da, baina bai oso aserre erakutzen falta horrekin. Opari bat izan da, ez hor zeukan abantailarik Eulis Baezek, eta hor, lehen esan detena, zertarako egin hori. Biak sartu ditu gainera, Bilaurtik eta Libreak sartu egin ditu, 6-behetik Bilbao Basket. Sarri ikusten ari gara, aurtengo denboraldian behetik gora etorri beharrez. Lan eskerga egin beharrez, Bilbao Basket. Basileiadisek jaurti, barrura! Basileiadisena bikoa da, baina barrura. Kostas Basileiadis. Baietz favorituak, beltzak direla esan du behin da berriro. Optimista baikorra da oso mutil hau beti, bai kantxan da baita kantxatik kanpora ere. Nora ezean, horre Niuli. Justu iritsi da Niuli baloi horretara, eta noski airean eman beharra zeukan eta ez du lagunik. Hala ere Bilbotarren meritua izan da, hasiera-hasieratik defensa bikaina, taldeko defensa, ondoko marra ondo zainduz, bigarrengo pasea ere bai, eta gero airean egin beharrean ikusi da, Brad Niuli pase hori, eta esan duzu moduan, nora ezean, bialdu du. Bai, horre, ia asmatuta da, egongo da, norbait beste bazterrean. 6 segundu, Basileiadisek barrura, Rakovici, bai, ondo berriz ere, Bilbao Basket, barrukaldetik, jokatuz, 4 puntura ipini dira beltzak. Dazten bat ere erreza, pase hori, baina Rakovicek erakutsi du, badakiela ere mankurtzen. 2 puntura daude. Hirukoa da jaurtik eta ez, errebotea, Raul Lópezek, eman egin dio eskura berriro ere. Horba, partidua berdintzeko modua daukate eraso honetan, Uxue Bilbao Basketekoek. Minutu terdi falta da, lehenengo zatia bukatzeko, Raul Lópezek bakarkako jaurtik eta ez. Uztaian jo eta kanpora, lehen ere alegindu da hortik. Niuli bakarrik, bigarrenean, Nelsonek lagunduta baloia barrura. Garrantzitsua izango litzateke lehenengo zatia, gertu edo berdinduta bukatzea Bilbotarrentzat. Naizta partidua hortxe dagoen, noski orain arte. Ez, pasea txarra, ez dira konpondu hor, ez dute elkarru lertu Mumbruk eta Herbelek, eta pentsa, makina aturte jokatu dute elkarrekin. Bai, hori normalean entrenamentutan zuzentzen dira, horrelako akatsak, hemen bi jokalari elkarrekin zeuden, ez dira ondo ulertu, ez dute hitz egin, komunikazio atletik ezer, eta paseak eman bertzuen jokalaria, etzekien, nora banatu, azkenean ez batentzat, ez bestentzat. Kanpora baloia, hirukoa da, ez, errebotea. Zizisek, 50 segundu falta dira oraindik partiduaren lehenengo zatia bukatzeko, 4 behetik dago Bilbao Basket. Ea ba, azken erasoa izan liteke lehenengo zati honetan eta Mumbruk, Basileiadis, hirukoa da, ez, errebotea, Nelsonek. 34 segundu, Nelsonek atzera baloia, Herbelek pakea nahi du, pakea sosegua eta patxada. Horba. 6 segundu geldituko zaizkio oraindik ere. Gero Herbalaifi, Zisis, Herbel. Beko poste txiki horretara. Beko zutoinean. Mumbruk. Barrura Rakovici, taulan lagunduta ezin. Eta azken jabetza, beraz, horia da. Kanaria handiko entzata, hiruko jaurtik eta urrunekoa ez. Errebotea ez da ere, hortxe bukatuko da. Lehenengo zati hau, 28.
Herbalife Gran Canaria, Kanaria handiak, 34 Uxue Bilbao Basketek. Atxeen aldia orain, eta bere alagara zuekin. Gero, bigarren zatian gertatzen dena erakutsi eta komentatzeko gogoan izan, final erdietarako txartela dagoela jokoan. Lau beti Bilbao Basket, gero arte! Gabon eta ongi etorri da noi berriz ere Errege Kopa da hau. Errege Kopan bigarren jardunaldia Valentziak irabazi egin du, final aurrekotan sartu da. Eta Uxue Bilbao Basket eta Gran Canariaren arteko partiduan Herbalifekoak dira aurretik, 4-28 eta 34 lehenengo zatia bukatu denean. Juan de la Vegak badu protagonista ba, Juan, arratsalde on da aurrera berriz ere. Bai, Kopa honetan bi euskal ordezkari ditugu, Uxue Bilbao Basket eta Caja Laboral Baskonia. Hirugarrenan Lagunaro Gipuzkoa Basket tamalez ez da salkatu, baina bere entrenatzailea Sito Alonso alboan daukagu. Buenas noches, Sito. Hola, buenas noches. Bueno, primero, ¿cómo estás viendo el encuentro? Bueno, muy interesante. Primero porque Gran Canaria ha empezado con un ritmo muy alto, que yo creo que le conviene mucho más a ellos que a Bilbao Basket, porque las transiciones rápidas no dejan jugar con comodidad en postes bajos a Alex, no dejan tranquilidad a Raúl, están cogiendo muy arriba, pero luego yo creo que el juego más físico, más de contacto, más de bloqueo directo al final, y ese momento que ha tenido Hamilton y Monbru pues han impulsado a Bilbao Basket, y es un partido súper emocionante y súper divertido, ¿no? Ya veremos cómo acaba el partido y cómo quedan los cuadros de semifinales. Pero bueno, hasta ahora estamos viendo gran baloncesto. No sé si te atreves a dar un pronóstico sobre quién puede ganar la Copa. No, es muy difícil, ¿no? La verdad es que los cuadros son muy dispares. Puede pasar de todo y claro, la baja de tener un americano en un equipo es fundamental. La baja de Caningles en Estudiantes ha mermado mucho al equipo. Los americanos cuentan mucho y los jugadores importantes determinan este tipo de partidos, ¿no? Es muy difícil hacer un pronóstico, pero bueno, ya que estamos, ¿no? Pues cualquiera de Euskadi, que para eso estamos aquí ahora. Vale, pues muchísimas gracias y buena suerte para el resto de temporada. Hori ese que Sito Alonso Renizak. 38 eta 34. Lau behetik lehenengo zatia bukatu denean Bilbao Basket. Oso garbi esan du, Sito Alonsok. Poste txikian, ez diote uzten Mumbruri jokatzen, egia esan, gaur lehenengo erasoa ere ez dute hortik hasi Bilbokoek. Bueno, hala ere esan berdegu, Mumbruk bere partida daramala, 9 puntu lortu ditu dagoeneko, Hamiltonek ere bai, 10 puntuekin, ados nago, Sito Alonsorekin partida fisikoa eta kontaktua erabilizkero, hobeto Bilboren mesedetan. Bai, etorreko zaiola Bizkaitarrei. Eta beste aldean, abiadura sartzen badu partidari, nahasi xamar joaten bada, transizioan, kontraerasoak bukatzeko aukera baldin badituzte, 3 zaitasun gehiago izango dituela, Uxue Bilbao Basketek. Baina orain arte zer gutxi ez da diteke, ikusita nola dagoen eta nola dijoan partida. Hor estadistikak, jaurtik eta libreetan 50 eta 33 berriz Bilbao Basketek, 1 bakarrik, 2 puntuetakoan ere hor daukazue, 56an asmatu du Kanaria handiak eta 75ean Bilbao Basketek, eta 3koetan berriz 14 sartu ditu Gran Canariak eta 7tik bakarra Bilbao Basketek, 7 bat gutxi da. Bai, agian horregatikan, eraman du partida nahi bezala Kanaria handiko taldeak, 3 agintzen ari da, errebotean ere bai, orain arte, eta horregatikan, irabazten ari da. Baina ikusita nola joan dan lehenengo zatia, eta ze larrialdia izan duen Uxue Bilbao Basketek, norbaitek esango zuen, nitan mal, nola bukatu den. Gaitzerdi, Noski bai. lau behetik, 28 eta 34, hasi egingo da bigarren zatia. Dagoeneko baditugu Barcelona eta Baskonia final aurrekoetan, bihar 7etan, Valentzia ere bai, ea Bilbao Basketek markagailua irauli eta biharko final aurrekoetan sartzea lortzen duen. Rakovic, Herbel, Basilei Adiz, Ziziz dauka bestaldean, Herbel, Mumbrú, 3koa du, Mumbruk ez, laburra, errebotea Garbi, Nelsonek, eta berriz ere, Bellas da jokoa antolatzen, Pio entzat, Kanaria handiko entzat, Tulson. Niuli, eta pazientzia, 24 segunduak bete arte zai, eta begira gainera. 24 segunduan illa,
segundu pare bat baino falta ez zirenean, barrukaldera, egaletik eta bai, sartu. Bai, orain arte nahiko ondo zainduta daukate, ez Nelson, baina hor despiste txiki bat izan da, laguntza, ez den egin behar laguntza bat, Basile esena eta nahikoa izan da, gainditzeko eta bizkarra rapatzeko. Ziziz bera bakarrik, eta ez dakit Reik ikutu ere ez zion egin, baina ondo aurpala zutzi du, baloia sarrera, behar bezala eginez. Bigarren zati honetan, hasierako bostekoan antolatzailea Ziziz. Partidua hasi denean berriz Raúl López. Niuli, Herbel dauka, keinua eginez. Herbel, azkenean pertsonala egin omen dio. Hor da jokaldia errepikatuta, bigarrena da Herbelena. Bost puntu sartu ditu orain arte Niulik, eta jaurtiketa librean Kale. Zazpitik 3 baino. Ez dute asmatu, ez dituzte asmatu, Gran Kanariakoek. Jaurtiketa libreetan ari naiz. Ez da bigarrena ere Rakovicek. Errebotea. Eta baloia beltza izango da, baloia bilbotarrentzat izango da. Lau behetik, 40-26, Jotake irabazi arte hasi dira hemen kantuan. Bilbotarra, Bilbao Basketen zaleak, esan bezala 1500-2000 inguru. Etorri direnak, Basile Iadiz. Eta Gran Kanariako jokalariei sumatzen zaie konfiantza falta, ez da jaurtiketa libreak jaurtitzerakoan. Badakite ligako txarrenak dira eta hori errakusten ari dira. Urratsak, ondo defendatu du Reik eta ez du bilatu biderik, zirrikiturik Rakovicek. Bai, arrastan ibili du, ez pibota eta hor nahikoa izan da, ez epaileak Konde jaunak pitatzeko. Bellas eta Rei. Baloia zer? Hori alda? Hori, bai. Rakovicek ikutu da zenin. 15 segundu beraz, jabetza honetan. Gran Kanariak Bellas, Ziziz dauka, gainean Nelson eta Herbel. Niuliren bila, azkenean Reiri, 8 segundu baino ez, Gakoa, bai, Garbi Reik, 15. puntua du. Orain arte jokalaririk erabaki horrena, Xabi Rei da. Ze ondo dominatzen duen mugimendu hori, Hor beko zutonean, buelta erdian, Gako hori erabiltzen du eta hor zaitasuna ditu. Basile Iadiz, irukoa, iru. Bere zalei begiratu eta besoa luzatuz baietz, esanez. 3 puntura ipini dira bilbotarrak. Defentsa on bat lehenengo. Pulsori pertsonala Basile Iadizek. Eman egin dio, bai, besoan. Blokeotik atera denean, klask. Basile Iadizena bigarrena da. Eta Morman orain Nelson defendatzera. Eta Katxikarize badaki zer egin behar den, ez? Nelson ondo zaindu, oain nekatuta zegoen jokalaria kendu, Axel Herbel, eta berriz Muerman jarri, ez? Bere gainean, gutxienez nekatzeko, ez? Estatu Batuarra eta zaitasunak ea. Nekatuta zailagoa dela asko sartzea noski. Hala ere, bueno, esan behar dugu, ez? 7 puntu daramatzala eta 5 errebote eta lan bikaina direla betetzen. Saierrek egin du orain personala, John Saierrek. Makabin eman ditu, 2 urte, jaurtitzailea da batez ere, baina joku antolatzaile modura aparta, eta Pilepitz ikusiko dugu lehenengoz gaurko partiduan. Basile Iadizen lekuan atera du, Kroaziarra. Baita ziztu bizian irten da kantxatik Basile Iadiz, baina hori bainoren kontu eskatu dio Katxikarizi ez, baina zergatik ni. Mumbrú, pertsonala bai. Bai, garbia. Eman egin dio, eskuan ez baloian, plast. Ea lapurtzen duen, ez, epaileak hor daude aurrean, baino espaldi badute zerra dirazten, jarraituko du, ez, bestela badaki hor beko zutonean zailtasunak izango zituela ondo defenditzeko Kataluniarren mugimendua, eta horregatik erabili ditu eskuei. Mumbruri eman dio Zizizek. Mumbrú eta Ziziz. Rakovic gora. Orain, Rakovic'i oso ondo, baina txapela ipini diote hor. Pilepitzi. Biguntxo behar bada, konfiantzaz joan da bai, eta orain irukoa da, ez da sartuko. Rakovic'i. Bultzatu egin du. Arerioa,
Pena galanta da, ze bestela hor, puntu bakarrera ipiniko zen. Pilepitxenarekin orain baloia horia da, eta gainera Rakovicek beste pertsonala bat da. Bi orain arte. Saie. Jokaldia antolatu, begiratu. Eta Nelsoni eman baloia. Bilepiz da orain Tulson defendatuz. Jaurtiketa barrura. Garbi-garbia eta bete-betean Tulson. Eta gainera pertsonala eskatzen zuen Tulsonek. Lehenengo bi puntual ditu Tulsonek hori ere. Bai, ondo zainduta daukate, ez egaleko. Bilepitzek irukoa barrura! Iru! Bilepitzek! Eta nola ospatu duten Bilbao Basketeko zaleak batzuten gogoa eta baita ere hemen aulkian jokalari betz guztiak zotik. Ara erantzuna eta zuta. Adi, bai, Rakovicek sekulako begira bota dio Katxikarisi, Haserre bizian biak eta hor hitzak izan dituzte. Eutxe egin dio begirada entrenatzaileari Rakovicek. Kargu hartu dio lehenengo entrenatzaileak eta ez dako keldu Rakovic. Reiren kontra Rako. Urratsak berriz ere eta aldatu egingo du. Katxikarisek Hamilton barrura. Eta Hamilton bere taldekideari eta pivotkideari Rakovicin lasai egoteko esanez. Begiratu hori dena den epailearetza da. Hori bai. Hala ere, nahi zuen zuzendu ez. Azkeneko erasoaldian lehen egindakoa katza eta bi akatzak egin ditu. Aldaketa prest zeukan Katxikarisek eta hala ere ez da ez oso gustora joan. Saier bakarrik gelditu da ez. Errebotea Hamiltonek eta pertsonala Reik egingo zuen hor. Bai, partida gogortzen joango da. Ez oain defentsak ere nagusitzen ari dira, zailtasunak nekea ere azaltzen ari da. Xabi Reina hirugarrena da, garrantzitsua izan liteke. Garrantzitsua, falta hau. Eta badirudi ez, mantentzen bada neurri hontan partida oso luzetago hor joango dela. Eta konbeni zaio gainaz partida gogortzea Usue Bilbao Basketik. Zesis. Moermani eman di orain, barrukaldera Grimauri. Poste txikian da orain. Kataluniakoa, Beiran dauka defentsan, urbildu, huertaldia eman, eta ez, laburtxo gelditu zaio. Hor, apurtxo bat, baino ez zaion falta ba. Beiran. Tulson Pilepitzekin dago, nola jaurti duen hor, errebotea Grimauk ez. Joan egin zaio baloia eta lurrera Roger Grimau, jeiki da hala ere, hori ere izaera da gero, baloiaren bila airean ere bai. Amar, eraso erreboteak. Kanari handiak hori itxibeharra dago. Bai, alde handia da hori ez, errebotea arloan, erasoko errebotea asko hobeto ari da lantzen eta kargatzen Kanari handiko taldea. Errebotea orain bai, ondo hartu du esku artean Mormanek. Zisis, Hamilton baino ez dauka aurrean. Berari eman dio, Baezen kontra orain. Hamilton, ez dagoela pertsonalik, Haserre Brooklynekoa. Zerakoan oso behartuta egin behar izan du. Berak, ikutu egin dutela zioen. Epaileek ez. Tulson, Rei, orain urrunekoa, bai. Garbi. Rei, Garbi, bera da, gaurkoan giltza, bera da gakoa. 48 eta 42 urbiltzen hasten denean. 3-4 puntura iristen denean Bilbao Basket berriro ere joan egiten da. Pilepitz, ez dago hor pertsonalik. Eta Beiran aurrera. Pilepitz hor ausart sartu da, baina esaten duzu hori askotan ez da, Josan. Errespetua urteek eta partiduek ere ematen dute. Bai, noski bai, eta hor nik usteet behak ikustezuela, barnekaldi hortan zerbait ateratzeko kapazela, baino ezek nahiko garbi ez jarri dio eskua baloiaren gainean, gorputzarekin agian bultza egin dio, baino hori ez dute zer pitatu ez. Oaintikan hori, errespetua irabaizi beharrean ikusten da jokalari bizkaitarra. Eta Fotisek utxartea eskatua zuen, orain ezer ez egin du, eskate gehiago itxaron nahi du, aldaketa bikoitza egin du horren horretik.
Ziziz eta Pilepic aukera etorri dira. Eta gainera, ez dakit horren arteko ikamika txiki bat dago, ez? Bai. Zait Pilepicek kargo hartu dio eta Zizizek erantzun egin dio, baina natiraren joka da garrantzitsuen. Erasoan, Kanaria handia. Kanpora baloia, Saier irukoa da. Barrura. Bete-betean asmatu du berriz ere Saierrek. Eta Bilbao Basket durbiltzen den bakoitzeko erantzuna dauka. Gran Canaria, orain arte behintzen. Bai, Kanaria handiak oso ondo mugitu du, ez azkeneko erasoaldi honetan baloia alde batetik bestera lortu arte, ez jaurtitzaldi hoberena bakarti. 9 puntura joan dira orain, Grimau, ez ba. Bestela bigei batekoa izan zitekeen hori. Eta Raúl López eta Morman ere, elkarrekin barriketan. Hor da, Roger Grimauri egin dioten. Beiranek egin dion pertsonala jaurtiketak, Roger Grimau. Orain arte ez du puntu bat bera ere sartu. Bai, lehenengoa bai, jaurtiketa librea aurrenekoa bai. Ikusi duzu hor irudietan. Raúl López bere talde lagunei ere animoak emanez, txaloak emanez, berpiztu guran. Bai, ikusita nola dagoen markagailua aldea da, ez 7 punturen aldea. Baino konzentrazioa mantendu beharrean daude, ez horregatikan. Konfiantza eta jarraitzeko eskatu die, ez bere taldekidei. Saier erasoan. Saier eta Nelson. Ara, oraingoan ere Baezek asmatu egin du. Atsedenaldia da Xabi Reintzat, behar bada bazirudien hausi izen zitekeela momentua, ez da? Hamilton barruan egonda, baina Baez oso ondo orain. Moerman eta Mumbrú. Beiranen kontra joango da orain Mumbrú. Kanpora eta da, Raúl López. Mumbrú berriz ere. Bera bakarri jaurti. Errebotea Hamiltonek ikutu du, baina Baezek hartu du eskuartean. Roger Grimauk lapurtu egin dio. Azkenean Raúl López. Bizirik dago baloia. Patxada, sosegua. Lasaitasuna. Erlojua begi begiratu eta jokaldia berriro hasiko diagu. Bai, haze tensioa dagoen, ez? Kantxan gainean garrantzia hondiko laurdena. Eta lortzen badu ies egitea markagailuan Kanaria hondiko taldeak zailtasunak izango dituzte, ez? Bilbotarrak horregatikan dauka inbesteko garrantzia, ez? Buru hotza mantentzea. Hamilton Baezen kontra, Moerman irukoa da! Ez! Erreboteak Grimauk eskuartean. Erasoa. Eta ez dira konforme hemen Bilbao Basket zaleak. Ez dago konforme Roger Grimau. Ez da hori, jokaldia hori Baezen erasoa da. Baina urrengo jokaldian egia esan 3 eraso izan zituzte. Utxartea, 53. Gran Canariak 54 Bilbao Basketek. 53 eta 54, behetik da markagailuan minuturik gehien zuenetan izan den moduan Bilbao Basket. Momentu honetan, 9 behetik, 2 minutu eta 9 segundu falta dira, 3. laurden hau. Bukatzeko, baina baloia oraindik ere horia da. Beiran ditu jaurtiketa libreak. Arazoetan sartuta dago, ez dauka garbi finalerdirako bidea momentu honetan Bilbao Basket. Eta esan behar dugu gainaz iritsi dela, ez momentua hausnarketa txiki bat egiteko, estadistikari biztaizo bat emateko, baloratzeko, eta balorazioa arloan alde nabarmena ikusten ari gera, ez Kanari handiaren alde, dagoeneko 70 puntu lortu ditu balorazioa arloan eta 40 bakarrik, ez taldeko balorazioa, eta alde izugarria da, ez espero ezagun, defentsa hori tenkatzea eta asmatzea zerbait gehiago, ez kanpo kaldetikan defensa hori zerbait gehiago irekitzeko. Mumbrú, orain Newliren kontra, pertsonala egin dio Newlik. Bai, bonusean sartuta gode, 2 jaurtiketa libre izango dituen Mumbruk. Eta, bueno, ezin baldima da kanpo kaldetik gutxienez urbilduz, ez? Eta kontaktua bilatuz, ea lortzen dituzten, ez? Jaurtiketa libre batzuk zerbait urbiltzeko azkeneko 2 minutu eskaz hauetan. Bai, Mumbruk lehenengoa. Pedro Martínezek beti aurpegiari begiratu ezkero beti serio edo asarre egotearen itxura dauka, baina entrenatzailea handia da, berak daramatza
Aito García Renesesen ondoren partidu gehien ACB-en, ez da? Bai, eskarmentu handiko entrenatzailea da, ez? Badaki zer daukan eskuartean, konfiantza dauka, eta esan duzu moduan, seriotasunez betetzen du beti talde guztietan, egundan talde guztietan bere lana. Hala eta guztiz ere, oraindik ez du lortu garaipen bakarra ere Errege Kopan, ez da Fotis Katxikarisek ere gaur bietako batentzat estadistika hori apurtuko da. Eta ez da Gran Canariak ere, Herbalifek, zazpi bider egon dira beti lehenengo partidua galdu egin dute, ea ba! Gaurkoan ere galtzen duten euskal talde batek irabaziko duelako, horren seinale izango delako. Raúl López, Herbel eta Mumbrú, orain bai, poste txikira, Niuliren kontra, Herbelentza baloia. Berriro ere Mumbruri, ez daukate jari horik, momentu honetan ez dute ikusten, eraso aukera garbiak ez dituzte ikusten Bilbao Basketekoek. Eta Kanaria handiko defenditzaileak ez diote iskin egiten, ez gogortasunei eta badakige, ez garrantzia handiko laurdena dela eta gogortasunez jokatzen ari dira. Oinarekin ikutu du baloia Herbelek, beraz 14 segundu berriro ere jabetzan horientzat. Bellas eta Nelson. Bilbao Basket kantuan hemen. Zaleak eta hasi orduko beste batzuk txistu egiten diete. Hor Basileia dizek errebotea, ea ba! Badoa Kostas aurrekaldera. Ez du ala ere erasoa, kontraerasoa bizkor egin nahi. Mumbrú aurkitu du. Mumbrú eta Niuli ondo orain. Ez ba? Berriro ere Mumbrú, kanpora, Basileia dizek irukoa, ez! Eta errebotea horia Baezek. Jokatzeko, jarraitzeko. Esan dute horrepaileek, ez dagoela joko zatzera. Konturatuta daude, jokalariak hause dela momentu kritikoa. Raúl Lópezek irukoa, ez. Baina, noski, Bellasek ikutu egin dio. Hiru jaurtiketa izango ditu. Eta 3 jaurtiketa izango ditu. Raúl Lópezek ez talama punturik orain arte. Ez partida zaila duka, ez, badirudi bi antolatzaileek zinean dabiltzala, ez, bai Ziziz momentu batzuetan eta Raúl López partida fisikoa, exigentzia handikoa eta arnasestuka ikusten dugu, ez, Kataluniarra, espero ezagun, ez, hala ere, momentu garrantzitsuenetan azkeneko laurdenean azaltzea. Bai, nik uste hor, egia esan, Raúl Lópezek ikusi duela baina hona jaurti beharko dira, eta hartu egin beharko dira erantzukizuna, ez bakarri jokua antolatu, puntuak ere bai. Behar ditu eta taldeak. Eta jaurtiketa libreen marratik baldin bada, beti esaten duzu igual balio dute. Bai, noski bai ez, banan, ez? Hala esan behar dugu, ez? Ondo ari da betetzen bere plangintzak anen hondiko taldea, ez? Ondo zaintzen ari dira, Mumbrú ezinean ikusten da, Brad Niuley defentsa orain arte bikaina, eta txalotzeko modukoa. Gutxartea, berriz ere, 55 eta 59. Diferentzia 6koa da. Eta Asier, protagonista bat dugu guralboan, maila handiko protagonista gainera. Buenas noches, Jorge Garbajosa. Buenas noches. Bueno, ¿qué tal estáis viendo el encuentro? ¿Perdona? ¿Qué tal estáis viendo el partido? Bien, muy igualado, con un Canarias muy consistente. Bilbao más a tirones, pero con un montón de calidad. La verdad que el partido iba bastante igualado, pero en el tercer cuarto parece que Gran Canaria ha dado un pequeño paso adelante. Sí, ahora con los 3 tiros de Raúl comprime un poquito más el partido. Ventaja pequeña para Canarias, pero todo abierto para el cuarto cuarto. Mirando un poquito más para allá, semifinales, ¿podrías hacer un pequeño pronóstico? Bueno, Barça, Caja Laboral, imposible hacerlo. Valencia ha jugado muy bien hoy. A ver contra quién se enfrenta, con lo cual dificilísimo. Vale, pues muchísimas gracias. Horixe que Jorge Garbajosa benita. Inor ez da guztitzen. 55 eta 59 markagailuan. Hirugarren laurdena bukatzear, 4 segundu pasa. Azken jabetza bat izango dute beraz, Kanaria handiko jokalariek. Beiran ekipiniko du baloia jokoan Bellas, badoa ziztu bizian. Bera bakarrik, ez du jaurtitzerik izan, ondo moztu dio hor bidea. Raúl López bukatu da hirugarren laurdena 55. Herbalife Gran Canariak 59 Uxue Bilbao Basketek.
Errege kopa dau, errege kopan Uxue Bilbao Basket eta Gran Canaria aurrez aurre. 10 minutu falta dira partidua bukatzeko. Eta oraingoz 6 behetik bilbotarrak. Egia esan, minuturek gehien zuenetan behetik izan dira. Eta hurbildu diren bakoitzeko Gran Canariak eutsi egin dio. Baina azken minutuetan talde honi fedea konfiantza eman behar zaio noski. Makina bat partidu erabaki dituta azken minutuetan. Bai, noski bai, ez oain dala denbora gutxi izan genuen aukera, ez. Valentziaren kontra esate baterako. Bai, eta, bueno, Miribilan ere bai, ez partida hau beha ikusteko. Aurkari hauekin eta nire nahiko estu joantzen markagailua bukaeraino. Eta gaur ere bide berdinetikan, ez, laurden bakoitzean 2 puntu. Lortzen ditu Kanarian handiko taldeak. Baina begira zer egin duen berriro ere Xabi Reik, oraingoz partiduko protagonista nagusia. Hor zegoen, bada espadan ere, klak, goiti bera. Bai, eta Uxue Bilbao Basketek ez du aprobetxatu gainaz, ez, beha eserita egondan momentu hori, egia esan behar da, ez, Ulis Baezek ere ondo bete duela bere lana atzen aldia eman, ez, Xabi Reik. Eta Hamiltonek pertsonala, badoa Mumbrú laguntzera. Egia esan, Erbelek oso urruneko jaurtiketa egin du hor. Bai, ez da ohikoa, ez, normalean hurbilago ibiltzen da, hor 3-4 metro inguru hortatik nahiko ondo moldatzen da noiz behinka, baina badirudi, ez, gaur ez dagoela, ez, hain fin kanpoko jaurtiketetan. Ea ba, 9 minutu pasatxo, Sayer, joko antolatuz orain. Newly. Beiran. Nelson eta Xabi Rey dira orain bostekoan. Beiranek bera bakarrik, Xabi Reyri eman berriz ere. Beti aurkitzen dute. Kataluniakoa hor prest. Baloiak hartu eta sartzeko. Hala ere ardura gehiago eskatu berzaio, ez, buruzko defenditzaileei oso errez sartzen dira, barnekaldia eginez, eta hor laguntza egin beharrean ikusten dira. Ondo Mumbrú, beste 2 puntu egin ditu. Mumbruk eta diferentzia 8koa da, 8 behetik Bilbao Basket. 8 minutu pasatxo, pertsonala Basileia izek. Jan egin du lehenengo keinua, eta gero ezin zuen gorputza kendu. Bere Newlyn bide horretatik ezin ba, gorputza kendu. Ziziz barrura, Raúl López jezarlekura. Eta buruarekin ez eginez Raúl López bikeko antolatzailea gaur ez du bere partidarik onena izan, baina tamalez ez da Zizizek ere. Ez batak ez bestak ez du bere partidarik onena egin orduan. Oraingoz, 8 minutu pasa falta dira norgehiagoka bukatzeko Saierrek hirukoa barrura berriro ere bete-betean plast utzi du sare barruan. 9 puntu daramatza dagoeneko eta 9-ak 3 jaurtiketetan, 3-3. Ziziz, Mumbrú, honek ere erantzuna, ez dakipa ez ote diren hasi. Bilbao Basketeko jokalariak bakoitzak bere jokaldia edo bere erentzunkizuna bakarka hartzen. Ondo orain defentsa. Urduritasuna somatzen da, eta orain presari da jokatzen, ez? Hurbiltzen badira pixka bat, lasaitasun gehiagorekin jokatzeko aukerak izango ditu, ez? Baina zentzu jokatu beharko du, ez? Taldeak bestela ondo aprobetxatuko ditu bere aukerak Kanaria handiko taldeak kontraesoan bidez edo transizioan. Erbele kanpotik, ez da oraingoan ere Mumbruk ikutu bai, hala ere Beiranek jaso du baloia. Esku artean 11koa da diferentzia momentu honetan. Jokoan ikusten ari garenez, erasoan ondo Gran Canariakoak, baina baita defentsan ere. Eta Bilbao Basketi defentsan lana ondo egin arren, gero erasoan puntuak sartzea ere kosta egite zaio. Bai, bikain ekin dio, ez? Ondo erantzun dio gainaz gogortasunai eta Kanaria handiko defentsa orain arte txalotzeko modukoa, ez? Esan behar dugu gainaz, hasiera-hasieratik ari dela irabazten, nagusitzen markagailuan, menpean hartuta daukala momentu honetan Uxue Bilbao Basket, ezinean ikusten ditugu bizkaitarrak, eta badirudi, ez, pixkanaka urduritasunare ikusten ari gerala, ez? Behar du, kontraerasoren bat, saskirak eta pare erreza bat, edo hor zerbait lortu behar dugu. Mumbrú zegoen barruan, Hamiltonek eman egin dio, eta Beiranek garbi pertsonala, 11 behetik Bilbao Basket. Hala ere, oraindik ia 7 minutu falta dira partidua bukatzeko.
Ea ba! Asko gelditzen dago indikan, ez? Horregatik eskatzen dut pazientzi gehiago. Hamiltonek ondo, Hamiltonek aspaldi ez du punturik egin, sartu ditu. Hamiltonen 12. da. Mumbruk 13 daramatza, oraingoz jokalaririk onenak, saskiratzei dagokionez, Bilbao Basketen eta Jotake irabazi arte. Kantuan hemen, Bilbotik etorri diren zaleak. Zizek azkenean belauna sartu dio, ez da? Bai, gaindituta zeukan bere defensa, horri ikusi dugu gaineaz Seierrek zentzu aldaketa bat egin diola azkar eta berandu xamar erantzun duela Zizek. Saier! Nelson orain, Moerman dauka. Moermanek ez du punturik sartu orain arte. Moermanek punturik ez du sartu. Beti aipatzen dugu, defentsan ondo jarduten dela, aritzen dela, baina puntuak ere egin egin beharko ditu ba. Bai, saiatu da hor jaurtiketa bat bilatu du, ez? Hiruko marratikan bakarti xamar zegoen ez du sartu. Gaur bere lana beste bada, ez? Nelson zaintzea, baina hala ere esan duzun moduan, ez? Ados nago beste zerbait ere bilatu beharrean dago frantziarra. Zesiz, barnerak eta keinua, Basilei Adisi, Basilei Adisi Hamiltonei barrura. Ez, ondo defendatu zeukan hor Reik, eta ezina nagusitzen ari ote den, susmo hori edo itxura hori ematen du taldeak. Tulson, Beiran, eta Nelson. Keinua, Moermanek defentsa, eta naiz eta Hamilton aurrean zeukan, sartu egin du saskiratzea. Moermani gainera, Herrieta orain, 74 eta 53 Utsartea. Bost minutu eta 46 segundu falta dira partidua bukatzeko momentu honetan. Bilbao Basket final erdietatik kanpora egongo litzateke 74 eta 53. 11 puntu behetik dira beltzak, bilbotarrak, baina lehen esan bezala sekula ez du amore ematen talde honek, naiz eta ondo jokatu ez, ze orain arte jokatu ondo behintzat ez dute jokatu Gran Canariaren kontra, nagusi da Gran Canaria. Eta zenbakiak hemen daude, ez, aidean, 34 errebote lortu ditu Kanarian handiko taldeak eta 23 bakarrik, ez, alde nabarmena, arlo hortan. Basilei Adisek irukoa, Kostas, Onfae esaten du berak, zutan, bero eginda, ea ba, Basilei Adisek 13 puntu sartu ditu, orain arte, 3 izan dira irukoak. Eta ea hobetzen duten, ez, iruko marrako porzentai hori, 15 lau bakarrik, 126 sartu ditu talde bilbotarra. Beiranek ezin, baina hor zegoen Xabi Rey, eta beti dago prest, beti dauka besoa zintzilik, 12 eraso errebote, MVP kantuan hemen. Gran Canaria zaleak noski. Rakovitsi. Ez du hor lekurik ikusten Rakovitsek. Kanpora. Eta baloia, ez ba, horia izango da. Zizek ikutu du azkenekoz eta bai, argia izan da. Eta lara baki dute epaileek. Eta pio-pioak, Kanariantik etorri diran zaleak, hauek ere. Azita orain. Bai, elurra aurkitu dute Gasteizen, baina eurak beroak dira, eta gaina taldea aurretik garbi ari dira ikusten. 10koa da diferentzia orain, baina behetik Bilbao Basket. Saier. Rakovic defentzan, 3 segundu besterik ez, Jaurti, ez du sartuko, errebotea ala ere, berriz ere, beste bat, horia. Egia da orain urruntxo atera dela, ez da, baloia. Ondo, oso ondo Mumbrú defensan, Basilei Adis, ez dagoela pertsonalik dior epaileak, naiz eta Basilei Adis baloia kontrolpean zuela bazi joan aurrera, Saierrek oztopatu egin du. Pio kantuan hemen Buesarena. Beiran, ez, errebotea Zizisek, ea ba, puntuak behar ditu orain aurrekaldean Bilbao Basketek. Saierrek pertsonala egin dio. Bai, nahi eta bonusean sartu gabe indikan taldea, desorekatuta, eta ez dute nahi Kanariarrak saskirak eta errezik lortzerik, ez? Eusebio Basketeko jokalariak hor
nahi zuen gelditu kontra esaldi. Bi falta baino ez ditu egin Irlako taldeak azkeneko laurden honetan, oro oso falta gutxi egiten ari dira, eta Katxikaris, bere aurkira begira azkenean bere baliabide handienetako bat, Hamilton kantxaratu egin du. Moermanek ezin, horre jarraipena ondo egin du, baina gero sarri esaten dugu, ez da? Horrelako jokaldiak amaitzea falta zaio. Askotan. Bai, biun xamar iristen da, askira, eta hor gortasuna erabili behar du, birrinketa bat lortu, urratz potentzi gehiagorekin egin, eta barnekaldiak ondo bukatu. Jaurtiketa libreak orain. Lehenengoa bai. Jaurtiketa libreetan 11-tik 9. Eta ez dakipa, Raul Lópezek min hartu duen edo, ze hor toalla lepotik bera daukala ikusi dugu, eta itxuraz bentzat ez dago berriro kantxara irteteko moduan Raul López, baina susmoa besterik ez da, noski. Ez haitz landaida masagistari galdetu berri dut eta esan dituzela ez duela inolako arazorik. Tulson, Mumbrú dauka, gainean Tulsonek, barrukaldera, eta bai, berriro ere oso ondo bukatu dute jokaldia. Jarioa badute, gainera oso modu desberdinetan, barrutik, kanpotik, Gran Canaria partida handiari da egiten. Bai, horrek handiarekin ari da jokatzen, ez? Baliabide onak erabiliz, eta hemen Mumbrú erneatuta ikusi dugu, ez? Ondo defenditu du hor Beiranek, eta gorputza erabili du, ez? Sorbalda, bultzatzeko. Geroz eta denbora gutxiago falta da partidua bukatzeko, eta ezinez momentu honetan Bilbao Basketekoak, baina bada denbora 3 minutu eta 14 segundu oraindik. Lehenago ere ikusi ditugu, besteak beste Basilea Iseka 11 puntu egin zituen Valentzian La Fontetan, gogoan izango duzue. Gero luzapenena joan zen partidua. Bai, buduk nosten aurkadi esaterako, 10 puntugatik galtzen ari zian 2 minuturen faltan eta luzapena behartu eta gero irabazi zuten, beraz, badakite zer den horrelako erronkarik egitea. Nelsonek jaurti, labur, errebotea Hamiltonek. Ea ba, defentsa ona, orain puntuak. Zixis, Hamilton, irukoa da Hamiltonena. Ez. Eta gainera, ez ustairik. Airball edo airea, ez da. Bai, eta inor ez dago gustora, ez? Basilea izpurrustaka, Katxikaris aurkitik ganea zer egiten duen, bakoitza bere kabuzari da jokatzen, ez? Erreboterik erretzen, bai, hor ez egon aukerarik, ez? Sartu bakarrik eta begira nun gelditu da, jaurtiketan. Esanguratsua da, irudi hori gero, oso. Biraoak espainolez esaten ditu. Utsartea, 78 eta 58. 2 minutu eta 43 segundu falta dira partidua bukatzeko, 10 behetik dago Bilbao Basket. Ez dauka itxura honik, momentu honetan norgehiagokak, egia esan, unerik gehientsuenetan behetik izan da markagailuan Bilbao Basket, partidua handia ari da egiten Herbalife Gran Canaria. Eta mendean hartuta ditu beltzak, baina oraindik bizirik dirau Bilbao Basketek ea ba. Sayer eta Tulson. Tulsonek Reinunden begiratu du, Tulson bera bakarrik barrura, ez. Baina errebotea, berriro ere, Reik ikutu du. Hala ere ez, azkena Mumbrú izan omen da. Bai, hori izango da. Eta beste errebote bat, ez, galdute alde nabarmena dago, ez. Hor, 12 erreboteren aldean gehiagizkoa horrelako partia baterako. Ez Rakovicek eta ez Hamiltonek ez dute gelditu gaur. Rei, 22 puntu egin ditu Barcelonako pivotak. Sayer, 8 segundu, bera bakarrik barrurantza, labandu eginda. Tulsonek baloia hartu, 4 segundu oraindik ere, kanpora atera, Sayer, ez, baina errebotea horia. Eta aldearekin ari da jokatzen, ez? Oain luze, jabetza agortzen, 24 segundu jokatuko ditu, ez? Kanaria hondiko taldea behin eta berriro, ez? 4 iskinetan jarrita daude, momentu batzuetan. Oleka, jendea hemen Buesarenan. Bilbao Basketzaleak ez noski. Rei, txapela ipini dio Basilea Isek, ea ba Mumbrú, aurrerantzadoa, kontrarasoa egin nahiko du Mumbrú bera bakarrik. Ondo, oso ondo, Alex Mumbrú. 8 puntu behetik, Bilbao Basket bat eta 25 falta. Tulson, eta berriro ere,
24 segunduen bila izango dira orain horiak. Nelson. Ez du pertsonali nahi. Katxikarisek. 7 segundu. Bai, egite euskotan lehenago egin behar dira faltak, ez jabetza lortzeko. Eta hau ez, eta hau ez. Hau ez, hau da egin behar ez dena. Bai, saskirak eta erabaki horra izan dago, ez? Mingarria ikusita jabetza gortzen zegoela, barnekaldi hortan etekina izugarria lortu du, ez? Hor Seierrek eta badirudi hemen bukatu direla, ez? Ia argudio guztia bilbotarrentzat. Bai, ze horixe esan du lehen Pedro Martínezek. Driblatu ez, saskirantza espaldin bada. Saskirantza egin dut, bateko atera du gainera. Utxartea eskatuko du Katxikarisek. Minutu eta 7 falta dira. 11 behetik dago Bilbao Basket. Kanporatua izatetik oso gertu momentu honetan Bilbao Basketekoa. Egia esan, datuei begiratu ezkero, nagusi izan dira orain arte Gran Canariakoak, eta itxura batean behintzat irabazi egingo dute Errege Kopan lehenengoz aurrenekoz partidu bat. 8. 8. ekitaldian. Katxikariz. We're in the first one. Okay, with a 3-point shot, I'll drive to the basket. Hasta el final, Azken segundura arte ekiteko eutsi partiduari bata besteari esanez, baina nik uste eurek ere badakitela, momentu honetan oso zail dutela eta festa. Horiak berriz, pio-pioak, festa hasi dute lehenengoz, final erdietan egongo dira eta orain arte ikusi dugunaren arabera, bai ligan hirugarren direlako, zerrendaburu modura etorri direlako. Ana, Basileiadis! Ez! Errebotea Xabi Reik. Azken minutuan sartu gara. 11 behetik. Bilbao Basket. Beiran. Lapurtzeko moduan dira hor bilbotarrak. Hamilton. Mumbrú. Pertsonala egin dio. Garbi gainera Belasek. Bai, oa indikan bonusean sartu gabe, ez? Hau izan da laugarrena, taldeko falta, laurdenontan. Eta hemendik aurrera izango dira, ez, jaurtik eta libreak. Eta Estudiantesi txaloak eginez orain. Hemen Zisisena jaurtik eta urrunekoa da. Errebotean Hamiltonek. Ezin ba. Azkenean baloia horia Tulson. Gaur bukatuko da. Errege Kopan Bilbao Basketekoen ibilbidea. Lehenengo partidua galdu eta etxera itzuliko dira. Fotis Katxikarisen gizonak eta egia esan Gran Canaria nagusi izan delako. Tulson, Bellas eta sartu gainera. Eta sartu gainera, eromena da hau. Gran Canariako entzat, pozik gustora, festan eta gozatzen ari dira. Zisisek alegina bai, oraintxe sartu du. Muermanek bere lehenengo saskiratzea lurrean gelditu da. 6 segundu besterik ez da pio-pio. Kantuan hemen, Kanarioak. Herbalife, Gran Canariakoak. Bukatu da partidua, Bilbao Basket Errege Kopatik kanpora, gaur Kanariaren kontra, Gran Canariaren kontra, galdu eta gero. Bai, egia da, ez, Kanario handiko taldeak bere ohiko jokoa erabili duela, hori ez da gertatu Bilbotarrekin, eta badirudi, ez, merezimendu oso zatera duela aurrera bere partida Kanaria handiko taldeak, ez, zenbakiei pista izo bat eman ezkero ikusten ari gera errebote arloan ere, nagusitasun izugarria erakutsi duela, ez, 40 errebote lortu ondoren Kanaria handiko taldeak. Beste aldean, 28 errebote bakarrik lortu ditu talde bizkaitarrak, balorazioa arloan ere badirudi, ez, alde nabarmena dagoela, 29 punturen aldea, eta esan berdugu, ez, iruko marretikan gaur ez dutela asmatu, 18 saiakera egin ditu Uxue Bilbao Basketek 4 bakarrik sartzeko, ez, barruka aldean ere, bikain ikusi dugu, alde nabarmena, ezin defenditurik ibili dira, Xabi Rei hor nagusitu eginda, 26 puntuko balorazioa, 8 errebote, 22 puntu, partida izugarria bete du, ez, eta badirudi arlo guztietan, marra guztietan,
nagusi izan dela nahiko garbi gainaz Kanario handiko taldea. Badauka protagonista Juan de la Vegak, Juan Mumbrú, kapitaina. Bai, alboan Alex Mumbrú daukago, baina badakitzuek kopan hainbat Davide aldi berean, egotekan lanean mikroa sartuko diogu. Bueno, Alex, lamentamos la derrota. Había mucha ilusión puesta, pero bueno, ¿qué ha pasado? Sí, era un partido difícil. No hemos defendido al nivel que teníamos que haber defendido. Y bueno, ellos han estado muy activos. En momentos que nos hemos acercado han estado muy acertados y al final pues han ganado el partido. Parecía, bueno, que erais favoritos. Había quien nos daba de favoritos antes del encuentro, ¿no? Pero ellos han demostrado que, sobre todo en la segunda mitad, es un equipo duro. Sí, no, yo creo que era un 50-50. Ellos estaban encima de la clasificación de nosotros, será por algo. Nada, es una pena por la gente que ha venido, por la gente de Bilbao, por las ilusiones que teníamos puestas. Pero nada, hay que olvidarlo y seguir adelante. Bueno, pues muchísimas gracias y suerte en los próximos compromisos. Burumakur, noski, Bilbao Basketeko jokalariak eta eskutik joango dira Bilbora. Burumakur bai, Burumakur kapitaina, Mumbrú, eta zerbait positiboa begiratu ezkero, edo Baikor begiratu nahi izan ezkero, pentsatu beharko dugu, datorren asteartean Nimburgen jokatuko dutela, Eurocupen eta partidura irabazi beharrekoa dela, beraz atxeden hartuta egongo direla. Josan Aldalur, Bilbao Basketek gaur jokatu du mugon jokatuta, ez zuen final aurrekoetara pasatzerik merezi. Ez du merezi izan, sailkapena lortzea, ikusita ze gertatu dan kantxan gainean, Kanaria handiko taldeak erakutsi du zergatikan dagoen sailkatuta 3. posizioan aurtengo Endesa Ligan, bere ohiko jokoa erabili du, denboraldi guztian erabili duen jokoa, eta beste aldean ikusi dugu Usue Basketeko taldea ezinean ibili dela, oso ondo defenditute barneko jokoa eta kanpoko aldetikan ere bai, Mumbruren gainean ere defensa gogorra erabiliz, Basilesen gainean ere bai, eta merezimendu osoz Kanaria handiko taldeak atera du sailkapena. Beraz, finala aurrekoak bihar izango dira, alde batetik euskal talde bat, Baskonia, Caja Laboral, Baskonia arratsaldeko 7:00, Kairi erraz irabazi ziolako, 88 eta 74. Barcelona eta Caja Laboralen artekoa, eta gero 9:00 Valencia eta Herbalife Gran Canariaren artekoa. Hauxe ba, gaurkoz partidu honek eman duena eta jardunaldiak eman duena, Valencia aurrera, Gran Canaria aurrera, eta Josan, begiratu beharko dugu, Baikor esan dut, Nimburreko partidurako ez dira hain nekatuta egongo, datorren astearterako Bilbao Basketeko. Bueno, Baikor izatekotan hori esan beharko dugu, ez? Ikusita ze gertatu den kantxen gainean, hala ere, denok espero genuen beste zerbait gehiago, ez? Eta ea biharko partidan buru berrai sartuta egongo ziren edo ez. Ez dute lortu eta esan duzu moduan Eurocupeiri begira hasi beharko dira momentu honetan Usue Basketeko jokalariak eta arduraduna. Euskal talde bakarra beraz, Errege Kopan, Caja Laboral Baskonia, bihar 7:00 Barcelonaren kontra, gaur galdu egin du Usue Bilbao Basketek. Eskerrik asko, Josan. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Juan de la Vegari ere bai, eta zuei horri izateagatik. Bihar ere, hemen izango gara, agur eta beste arte.